Kaixo lagunak, Maria Reinako ikasle batzuk gara. Eta irrati saio txiki bat egiteko asmota etorri gara. Gure izenak hauek dira. Zula, Libe, Victoria, Kenai eta Sara. Aho korapilloak, txisteak, asmakizunak eta horrelako gauzak kontatuko odizkizuegu, ea gustatzen zaizkizu. Non bizizar, elkarrizketa, non bizizara? Errian ametza gaina kalean. Zein da zure janari guztokoena? Kalabazin purea. Zenbat urte dauzkazu? 8 urte dauzkat. Zen, noiz da zure urte betetzea? Uztailaren 21. Zein da zure lagun oberena? Libe da nire lagun oberena. Zer izan nahi duzu handitan? Albartaria izan nahi dut handitan. Zenbat hizkuntz hitz egiten dituzu? Zeintzuk? Hiru hizkuntza hitz egiten ditut. Euskara, gaztelania eta hiru. Burra, burra, panda gua, orioso panda gua, gure gustu gua. Txistea. Mendian, nenbilean, artalde ikusi nuen. Eta zer egiten zuen? Txakurrari iesika egiten zuen. Bera egiten zuen hori. Korrika lari ikusi zenuela, jaja. Bat basita, bi Bizente, bat esenta eta begarrena zente. Beno lagunak, bukatu da gaurko irrati saioa hau. Zuek ondo pasa zenutela espero dugu. Eskerrik asko eta beste bat artera. Amaiera. Zula.